Belaunaldien arteko elkartasunari buruz hitz egiteko unea da. Gizartea denon artean eraikitzen delako, adin guztietako pertsonen ekarpenekin. Elkarri entzuten dioten belaunaldiak, komunitatea egiten dutenak. Oso zailak izan duten, ez da? Bai, lan egiteko alde batetik zen, hori dirua lortzeko edo laguntzeko etxean. Gure garaian ez genuen lantzen ongizate emozionala. Guretzako garrantzitsuena zen lanera jutea eta dirua ekartzea etxera. Eta arazoak barrenatzen genituen. Ongizate emozionala da gure keskak eta gure bildurrak kanporatzea, bata bestearekin hitz egitea oso garrantzitsua da, eta komunitatea izatea, bata besteari laguntzeko. Gure belaunaldiak egin behar duna da, hori dena mantendu, baina aldi berean ere guk beste kulturak kontuan edukitzen ditugu. Baina nik uste egin behar duguna da ere ezaztu gure identitate hori, eta egin behar duguna da zabaldu, etorriko diren belaunaldi besteei ere, gure identitate hori mantendu eta zabaldu. Euskadi etxea izan da, euren herria eta familia atzean utzita, etorkizuna eraikitzea hemen erabaki dutenentzat. Gure familian nire amamaren garaian galdu zen euskera eta nik ikasi behar izan dut. Oraindik irakasten digute adibidez nik FP batean dagoela, eta egia da, esaten dizutela edo gaztelaniaz euskeraz, baina nik adibidez oraindik saiatzen naiz euskaraz ez ustea alde batera. Gaur egun familia hitzak ez du esan nahi bakarra. Lehen zen aita ama eta kitxo, baina orain familia izateko erasko daude. Zuen lanagatikan emakume askok egin dezakegu lanpostu askoetan, ez da. Baina nik uste ere jarraitu behar degula berdintasuna lantzen. Inork ez du gure identitatea gure ordez defendatuko. Geure ardura da. Mumerrak, zumerrak, gentzeta, sare sozialetatik ataratako izen guzti horiek banatu baino ez gaituzte egiten. Sare sozialak lege eta superbizio barik kaltegarriak izan daitezke. Baina egia esan da munduarekin konektatzen zaitu. Bai, agian zuen partetik zeo zer daukagu ikasteko. Belaunaldi guztiek elkarlana egin behar dute benetan aurrera joateko. Belaunaldien arteko elkartasuna, elkartzeko hitz egitea. Zubiak, ongizate gazteria eta erronka demografikoaren saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria.